Goxoki, joan itzaletik, bonboiak eguzkitan urtu egiten dira eta... Bikotea topatzeko modua asko aldatu da azkenengo urteetan. Horretan, zeresan handia izan du Tinderrek, edo beto esan da maitasun algoritmikoak. Maiz entzun izan da denok garela berdinak Tinderren, baina ederki dakigu hori gezur handi bat dela. Bai, denek egin behar dugu gauza bera. Aplikazioa deskargatu eta gure profila osatu. Argazki bat aurpegia ikusteko. Beste batzuk mendian eta txakurrekin, natura eta animaliak maite ditugula pentsa dezan gure ligeak. Eta azkenik, deskripzioa. Non gogoa, hanzangoa adibidez, eta mistikoak baldin bagara, oso Geminis. Orain bai, jokoa hasi da. Profil guztietako jendea ateratzen zaigu eta swipe eginez gustuko dugun edo ez adierazten dugu. Besteek gauza bera egiten dute gurekin. Like eskuin, paso, esker. Egunak aurrera egin ahala, jada ateratzen den jendea ez da inanitza. Profil batzuk desagertzen dira gure aukeretatik. Nola liteke? Algoritmoak bere lana egin duelako. Swipean dago gakoa. Erabakitzeko unea segundo gutxi batzuetara mugatzen da. Behatz mugimendu batera eta argazki batera. Horren bestez, aurre iritzietan oinarritutako erabakiak hartzen ditu erabiltzaileak. Eta aurrez aurrekoan gertatzen den bezala, kulturan, itxuran edo jatorrian oinarritutako bazterketak edo erakarpenak areagotu egiten dira. Azkenean, benetan ezaugarri bereizgarriena izaeran dago. Hortaz, aprobetxatu udarako jai guztiak eta karisma entrenatu. Hori bai, mesedez, ez esan inoiz.